Osasun sailak Euskadiko osasun sisteman hartatutako pertsonen eta osasun profesionalen arteko errespetuzko harremanak bultzatu nahi ditu. Pertsonen eskubideak eta betebeharrak biltzen dituen adierazpen baten bitartez. Baina laguntza harremanetan parte hartzen duten eragile guztien bere eskubideak eta betebeharrak ezagutzea eta eskura dituzten baliabideak modu egoki eta jasangarrian erabiltzea ere. Horretaz gain, zerbitzua hobetzeari begira, parte hartzaile aktibo izan daitezen eskatu die bai pazientei bai profesionalei. Pazienteen eskubideen artean honako hauek dira nabarmentzekoak. Prebentzionaren kultura sustatzea eta osasuna, ikerketa eta irakaskuntza bultzatzea, laguntza sanitarioa bizitzako faseetan egokitzea, eta zaurgarritasun berezia duten pertsona taldei politika espezifikoak zuzentzea. Horretaz gain, osasun sistemaren baliabideei eta antolakuntzari buruzko informazioa izatea, baina beren osasun egoerari buruzkoa ere parte hartzea sustatuta eta prestazioak bermatuta. Zure ekarpenek dekretu proiektua hobetzen lagunduko digute. Horregatik zure iritzea jakin nahi dugu. Ados zaude adierazpenaren helburu nagusiarekin? Faltan botatzen duzu ikuspegiren bat?